bueno, azkenan ikarrek aipatzen zuen sari horiek adibidez guk atunontziak erabiltzituzten sarea, ba, pentsatu, ba, sari bat igual 60 tona pisatzen dula, eta bi hiru urtetik behin aldatzen dituztela sari horiek. Orduan azkenan sortzen dezuna da poliamidazko sarea dire. Poliamida oso kalitate honeko poliamida da, ba, urtetik urtera, ba, estoka handia sortzen dezula hor, ba, zera, hondakin bada, ez. Eta guk horrekin, ba, bai, azkenean beraiekin lan egiten eta azkenean industria bat sortu dugu, bueno, lako enpresa bat sortu du dare bai, ba, zabor guzti horreri erantzun bat emateko, ez. Eta orduan, pues, azkenean, ba, arro gaude, ez, ba, azkenean zentzu hortan, ba, guk ikerkuntzan egiten dugun lan hori erabilial izan dudela, ba, ba, enpresa bat sortzeko eta sari horiek berziklatzeko aukera ematen dugula. Europa mailan oso gutxi daude sari horiek berziklatzen dituztenak, eta Euskal Herrian esan dezakegu, ba, oitako bat sortu dugula, eta azkenan, ba, ba, bueno, ba... Bai, arazo bati azkenen konponbide bat eman zaio, horregatik esaten nuen, arazo puntual bati, hau da, arrantza ontziek sortzen zuten hondakin horri, irtera posible bat eman zaio, oinarri bat eman dio, horrek ikerketak eman dio oinarri hori, eta gero enpresago gizartea da, bueno, horrekin zer egin nahi duen, baina bueno, gure aldetikan niustetik ikerketa puntu hortan oso garbi ikusten da, azkenen hondakin hori zegoen, jaso zen, berziklatu egiten da, hau da, guk jaso dugu, kasu honetan seitzei esetekan datorren sare kopuru bat zen, eta gero hemen, estatu mailan, ba, irtera bat eman zaio, hau da, jaso, berziklatu, berziklaketa kimikoa o mekanikoa egin zaio, eta hortikan material berri bat sortu ondoren, gero beste produktu batzuk sortzea lortu dugu, ez? Kasu honetan, arrantzatako petoak edo eguzkitako betaurrekoak, baina, bueno, horiek azkenen, bueno, visualizatzeko oso erresadie, baino modu asko eta beste produktu asko ere sortu aldie hondakin batetikan berziklapen prozesu baten ondorioz, eta bueno, ekonomia zirkular horri forma emanez, ez? Da, hienek esatuzena, ba, kasu bat guretzako ba, arro sentitzeko da, eta azkenen ikerketak kasu horretan horretarako balio izan duzta.